ikusi ditugu urteko azken iragarkiak, eta Gorka orain esan diguzu, sorpresatxoa daukagula, ez? Zozketa bat. Hori da, lehen esan dizugu, zozketa bat izango genuela, lehiaketa bat, esan behar duguna da WhatsApp lehiaketa badala, ezta? WhatsApp bidezko lehiaketa, beraz, doainik da. Hori da, denok parte hartu behar duzue. Tolosako Espresso Zerbitzuak enpresak sorta hau oparitzen du, zozketatzen du gure ikusentzulen artean. Irudietan ikusten duzuen kafe makina hori, katilu sorta eta baitere produktu sorta izango duzue eskuragarri. Horretarako Naroak esan duen bezala, WhatsApp bat bidali behar dezute, hemen beran agertzen den telefono zenbaki honetara zera jarriaz. 28 tartea espresso. Baina espresso ondo idatzita ez, Gorka, bi esekin da. Hori da, ondo jarri behar duzute, bezala ezin izango zuen parte hartu, Ondo jarri, 28 tartea espresso, beko zenbaki honetara eta zuek lortu izango duzue ikusi ez zuten sorta hori edo. Bueno, Naroa, aurre egin behar dugu, gezurra dirudi, ez ditugu hemendek hotxaketan entzuten, baina aurre egin behar dugu kanpaikadak ikusi izateko, eta oraindik ere gauza asko ditugu. Eta orain zer daukagu, albiste garrantzitsuen laburpena? Bai, ez da, Gorka? Bai, 2014an gauza asko izan ditugu gure eskualdean ere, 28 kanale horre egon da, eta horiek ikusteko momentu. Laburpena ikusiko dugu, ez da? Hori da. Goazen. Bueno, horretxe izan ditugu, ez da, 2014garren urteko albisteak, batzuk onak, besteak txarrak, baina guztiak albisteak. Oso zaila da, grabatzen ditugun albiste guztiak laburtzea, asko dira eta. Bai, bueno, Gorka eta orain,
aurrera jarraitzeko. Ez dakit, Iribarre horrekin zer esan nahi dazun, baina zerrator. Nere momenturi gustokoena uste datorrena, ez? Zein da? Toma faltsuak. Ez da nire gustokoena behintzat, zuetzako noski bai, ez Ni ez naiz ateratzen, así que... Horrela ondo, ez? Baina, bueno, zuretzako ez dakit. Ez dakit, nik ez dakit, egia esan agertzen izen edo ez, baina, bueno, Seguro baiet. Egia dena da, aurrera egin behar dugula, denbora gutxi falta dalako gaueko amabak izateko, urte berriari pauso emateko, edo urte berria agurtzeko, eta ja, barru esartu barko dugu bideoa. Guazen ikustea toma faltsuak. Eta gure gaurko zerrendan, 28. postuan, Aisialdi taldien eguna da. Ibarratik... Beste moztorra prestatzen, denbora gehiago. Baina denek batak edo besteak. baina zirkut bere lagunaren laguntzarekin. Eske bara esatea dituen. Baina hasten den danak amaiera behar duelako, aurtengo inautiriak ere amaitu dira. Gure gaurko zerrendan ere, 18. postuan dago Baiesi Jeirien Zunder kantua. Eta arrakasta izan zuten gainera. Gu beraietako birekin izan esken astu iten ez. Bui asko ditet, esken egabetatzen zait. Bui asko ditet, esken egabetatzen zait. Banatu diren 4 banderetatik, 3 etxean geratu dira, beraz gaurkoan egun bikaina... Ikus dezagun aurteko imaginazioak zertarako eman dien Tolosarrei. Eta 2013 urteko otsailaren 4ean, Carolina kantua... 6 aisialdi taldeek egin dituzte beraien dantzak ikusi duzue? Urteko abenduaren San Juanetako batel txapelketa ere Tolosara iristen da, hori ibaira. Tak... Eta guia saioa amaitu... Irudia, logotipori dagokionean. Bere karrera guztian zehar. Berarentzak... Ikusi dugu kaleko jendeak zenbat establezimendu dauden. Eta berau jarn... Eta... Guk orain pixka bat aprobetxatu nahi dugu, azken egunak edo azken orduak gaurko egunaren... Ai, txoren berriz. Batel, txape... Ja hasi naiz giatzen. Eta zuei erakutsiko dizkizuegu. Hasiera mondi... Eta urtero bezala nahiko originalak izan dira, bai... Datorren astean ere, hemen txegongo gara bideoklip... Bueno, ja, bueltan gaude, hemen eta denbora gutxi falta da gaueko 12ak izateko. Esaten digutenez, Santa Mariazeko orratzak ja 12ak emateko oso gutxi falta omen da, eta oraindik ere, kanpaikadek nola jotzen duten azaldu behar dugu. Baina, bueno, momentu bat Gorka oraindik, goratu behar dugu lehiaketa hor daukagula. WhatsApp lehiaketa da, doakoa, beraz animatu eta lehiatu. Eta bukaeran, saio honen bukaeran, irabazleak deia jasoko du. Hori da, nor izango dane, esan duen bezala, norak ondo esan duen bezala, doakoa da, bez, parte hartu. Orain bai, kanpaikadak nola jotzen duten azaldu behar dugu. Urtero ikusten duzunez, jakingo duzu, ez da? Bueno, bai, gutxi gora bera badakite. Doinua igual ez, baina bai, hasiera batean. Lehenengo, usteet, laurdena daudela, ez? Hori da, laurdenak entzungo ditugu, kanpaiak entzun baino lehen. Eta orduan prest. Hori da, orduako ja matxak eskuan izan behar ditugu. Bueno, gure hartuko ditugu, ez da? Hori da, bai. Ja, denbora aurratuko dugu, tori zure matxak, Naroa. Naroak ondo esan duen bezala, laurdenak entzungo ditugu. Eta ondoren bai, kanpaikadak. Kanpaikadak. Zenbat izango dira? 12 kanpaikada, eta kanpaikada bakoitzak matxa. Eta Gorka entzuten ari garena, laurdenak dira, Etxean prest orain. Eta orain kanpaikadak.
Zorionak eta urte berri on! Bueno, Naroa, bi musu, ez da urtea ondo azteko? Bi musu. Bai, ondo zeberdu urtea eta... Venga, bi musu eta... Bai, nire kopatxoa, mi esker... Venga, Gorka, zer opa diozuzuk urte berri honi? Bueno, nik 2015 badakit oso kursia ematen duela, beti Bai, zuten betikoa dela, esango duzu, ez? Baina, nahiko nuke betan denok zoriontsuak izan gaitezela. Benetan. Bai, hori tipikoa, nik ere guztioi opa dizuet. Bai, beti zuten da, baina zer esango dugu egun hauetan, ez da egun kursi eta berezi hauetan bauxe, ez da zoriontasuna guztiontzako. Hori da, guztiontzako. Brindisa egiten, Naroa. Bueno, Gorka, eskerrak eman nahi izkizuet zuen gonbidapenagatik, oso ondo pasadu gaua, gau berezi hau, eta bueno, espero dut urrengo urtean ere hemen egotea. Ikusiko dugu urrengo urtean ere zure toma faltsuetan agertzen zaren, eta horrela baldin bada, horre egon. Vale, bueno, ikusiko dugu orduan. A ber, nola portatzen garen. Guretzat ere plazerot izan da, zuekin egotea, zuekin bukatu izana 2014 garen urtea, eta urte berria hastea ere, ezta? Eta plazerot izango gatzateka baita ere, 2015 garen urte honetan, 28 kanalarekin batera jarrituko bazenute. Benetan, bihotzez, mila esker. Besterik gabenera, agurtuko dugu saioa, ezta? Hori da. Bueno, Gorka, zorionak eta urte berri on. Now the jingle hop has begun. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Tarte hau Tolosa Motorrek babestu du, Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere.